gogo handiz hartu dute proposamena eta gonbidapena. Beste talde askok ere bai, bidian hitz egin dugun talde askorekin oso pozik hartu dute proposamena, baina ezin izan dute etorri, beste urteetarako kontutan edukitzeko eskatu digute. Beste urteetarako ere asmoa jarraitzarena da, topaketak antolatzen, eta goizeko buelta izango da auzo desberdinetan zehar, gu Basaundia joango gea, erdigunean Zozongo ibiliko da, Sasoeta aldera Taupada joango da, eta Zumaburu aldea Beriba. Eta goizean herria pixkat girotuz, bazkaltzea joango gea denak elkarrekin zenblantera, eta atxaldian kalejiran etorriko gea Zarregoitzatikan okendo arte. Kalejira moduan, eta gero hemen ingo dugu ekitalditxo bat, talde bakoitza 20-25 minutuz joko deuna. Eta kristongo badazkaula ondo pasatzeko, jendia animatu da dira etortzea. Eta eskerrak emane bai, Jalgune taldeak eramango ditulako taldeak auzoetan zehar, eta udalari noski gonbidapenagatik. Eta hoxe.